ni bai uste dut zuen ekarpena eta nola baita eduki du sekulako impactoa jendearen gan, ez? Eta nik bai uste dut bestea beste horregatik dela, ez? Eta da, hemen, bada jendea bere herria jartzen duela gauza guztien gainetik eta kompromiso jartzen duela beste gauza guztien. Eta hori, momentu honetan zoritxarrez ez da oso ohikoa. Bani, ez da, emoten dago kristona altruistak edo garela, baina badeko beren egoismo puntu de bai, ez? Ni horrek biziposa edo motoste, ez? Dino, nire bizitzen ikuñoaz mile eta gatazka txikitxo piloa personalak edo kolektiboe lanien eta irabazin joaz oso, irabazti guztain eta, gauza izan. Bai, bai. Irabazti, horrek amatuz. Ena sartzen irabazi zituazen burruketan normali. Bai. Eta gero jentik esatotzen, ba, zetako ez du lortuko, ez. Ni gauza pilo dugu az irabazik, eta lortu alba, lortuko. Hortzen da. Eta uste hori, plazerra emototzu, ez, momentuko, ez, irabazten duzu garaipen horrek, baina nietzako nena da, izte dutzen poso hori, egizu, posible da, hemen, oza, zer izo hartu ezkero da, burukan egin buzu, hemen gauza lortu, lortu egin. Eta hori da guzti, eta hemen behoen deket, zuen zazin hori, nio, sartu benen horartin betzu, sartu banaz, zer, eukiten dut intu izin joan modukon bat, sartzen nazen egin burruka, ez da gauza bat nik oso arrazional, da pentsen duzen nien az arrazionia, emozionalan az. Eta sartzen nazen egin eukiten dut, aukera gauten dira basteko. Eta goen guen dugu, sartu banaz behiz, ingo dugu, neure barruen behikusiko nagoen, ba, posible da. Noski da, gola, eta posible da. Eta nik uste hori dela, sinistarazi behar diguna jendeari, ez? Noski posible dela. Eta frogatu du herri honek askotan, ez? Eta ardun, ba, da bizitza ulertzeko era bat ere, bai, ez? Bai. Niretzat, irabaztea oso importantea da, baina niretzat, kezkagarriena izaten da, galtzen duzunean borroka egin gabe. Hau da, lehenagotik galdua zaudenean, ez? Orduan, bueno, hemen Bilbon gaude eta hemen futbola asko maite dute, eta nik ere maite du, baina ni arrean zalea naiz, nire desgrazirako, baina esan eduena da, bueno, atzo galduzun partido bat, baina borrokatutako partido bat izan zen. Txarrena izaten da, aldez aurretik, ni gaztean nintzenean futbolea jokatzen nuen eta askotan tokatzen zizegun Ibarrera zutea jokatzea, eta karo, Ibarrek beste potentzia badu, eta, bueno, normalean galdo egiten genuen. Baina, bazen jendea autobusean bertan, ego Ibarren esaten zuen, ba, gau, sazpi zartuko izkigute, eta, karo, nik esaten nuen, oi, hortarako galita etxe. Gaur, jungo geha eta iradazingo dugu, gero sazpi sartzen ziguten, ongi, baina, bueno, dena ematen genuen, eta, egun zen egun bat nun irabazi genuen. Amar urtetik behin, baina irabazi genuen, hori frogatu denun hori posible zela. Eta gozu hau eda bestien. Hori da, hori da. Eta hori, bai, nik uste jarrera behar dela, ez? Eta jarrera hori izan behar dela beti aktiboa, eta ere ikitzaia, eta baikorra, eta bat, hankalurrean, eta oinak urrean edukita, ez? Badira gaborroka batzuk galtzen direnak, eta beste batzuk irabazten direnak. Eta zentzu dira beti galtzen direnak, ematen ez direnak, horiek beti galduta, hori? Eta nik uste dut herri hau momentu honetan baduela aukera gauza handiak egiteko eta egingo ditugu. Horretan hau ni bebe. Bai, egingo ditugu, gari gabe.